herriek egiten dute herria. Eta geure bazterretako ahotsen, aurpegien, gorputzen, irudien, paisaien eta kontakizunen bidez, eraikitzen ari gara geurea. Udalbiltzak 2020an sortu zuen, geuretik sortuak beka, helburu argi batekin. Euskal kultura eta sortzaileak babestea eta sustatzea. Gure udalerrietan aurki daitezkeen ezkutuko istorioak, gogoetak, kezkak eta aldarrikapenak laua izetara zabaltzeko ametsa dugu. Geure udalerriek elkar ezagutzeko, elkarri geure berri emateko, zubiak eraikitzeko. Bekaren lehen urtean herrietan murgildu ostean, literaturaren, komikigintzaren, antzerkigintzaren eta zinemagintzaren bitartez gorpuzten dute sortzaileek geure herriaren kontakizun sentikorra. Lan kolektibo bat sortu eta bigarren urtean zehar lurralde osoan zehar hedatzeko zirkuitu nazionalaren bidez. Istorio txikiek eraikitzen dutelako letra larriz idazten den historia. Geurea, geuretik konta dezagun.